Kaixo, ongi etorria datuak ditugunean ondoren maiztasun taula batean sartu behar ditugu. Eta lehenengo bi zutabeak derrigorrezkoak dira aurrea jarraitzeko. Orduan, zer da isa? Isa aldagaia da. Zer galdetu dugun? Adibidez, zenbat azterketa gainditu dituzu hilabete honetan. Eta bigarrena da zenbat pertsonak erantzun duten datu konkretu hori, adibidez. Bi azterketa bakarrik gainditu dituztenak, zenbat dira pertsona bat bakarra? 3 azterketa gainditu dituztenak, 7 pertsona. Hau dira maiztasuna erantzun dutenak, zenbat pertsona? Adibidez, 6 azterketa gainditu dituztenak, 30 pertsona. Lehenengo bi zutabeak osatu ditugunean, ene kalkulatu dezakegu. Datu kopuru osoa. Zenbat pertsonei galdetu diegun. Hortarako maiztasunak batu behar dira. 1, gehi 7, gehi 2, gehi 10, gehi 30. Izango litzateke 50. Horran lehenengo pausua eman dugu. Zenbat pertsonei galdetu diegun. Hurrengo zutabea maiztasun absolutu metatuarena da. Hemen azaltzen den bezala. Hori nola kalkulatzen da? Hemen batu egin behar dugu, batukaria da, eta egin behar dugu maiztasunak batu. Adibidez, 2 edo gutxiago gainditu dituzten ikasle kopuruak. Ikasle bat. 3 azterketa edo gutxiago gainditu dituzten ikasleen kopurua. Orduan dira, 3 gainditu dituztenak eta 2 gainditu dituztenak. Batu behar da biak, 7 bat, 8. 4 edo gutxiago gainditu dituzten azterketa kopuruak. Zenbat ikasle dira? Badira, hauek, hauek eta hauek. 10. Bi eratara egin daiteke. Batu daiteke 1 gehi 7 gehi 2, edo bestela 2 aurreko guztiei batu. Adibidez, hurrengoa hemen zenbat da? Egin daiteke 1 gehi 7 gehi 2 gehi 10, edo nahi bada aurrekoari batu 5 gainditu dituztenak, 20. Eta azkena, 30 gehi 20, 50. Zenbaki hau eta hau, ez bada berdina, gaizki egin dugu. Joan behar da batutzen. Hurrengoa, maiztasun erlatiboa txikiz dago. Hori nola kalkulatzen da? Egiten dena da, hartzen dugu maiztasuna eta zatitzen dugu datu kopuru osoarekin. 1, 50rekin zatitu, 7, 50rekin, 2, 50rekin, eta horrela, bana. Erresago egiten da kalkulu horri batekin. Ze formula jartzen zu eta arrastatu egiten da, ezta? Hemen kalkulagailuarekin egingo dut azkar asko. Ateratzen zaizkigun zenbaki guztiak izan behar dute bat baino txikiagoa. Ze hau, edozein zenbaki baino handiagoa delako. Zenbat ematen du denen batura? Eman behar dugu bat. Eta ez badugu ematen bat, gaizki egin dugu. Eta horren, hurrengoa, metatua, maiztasun erlatibuen metatua, lehen bezala egingo dugu. Zenbat ikaslek gainditu dute 2 edo gutxiago? 0,02. Eta 3 edo gutxiago, 2 hauek batuta. Eta 4 edo gutxiago, 2 eratara indeteke. Batu hau dena, 3ak edo batu 2 hauek. Erresagoa da 2 hauek batutzea. Eta hurrengoa 40, eta hurrengoa ateratzegu bat. Ez bazegu bat atatzen, gaizki egin dugu. Aurrerago ikusiko dugu maiztasun erlatibo metatuak zertarako erabiltzen diren, adibidez, posizio neurrirako, kuartilentzako, medianarentzako eta bar. Eta bitartean, maiztasun erlatiboa zertarako erabiltzen da, adibidez, ehunekoak ateratzeko. Nik hartzen badut 0,02 eta egiten badut 200, lortuko dut 102. Eta 200, 114, 104, 120 eta 160. Denak 100 dira. Zenbat ematen du guztira? 100. Maiztasun erlatiboa erabiltzen da baita ere sektore diagrama egiteko. Guk, bali badugu zirkulu bat, jakin behar dugu, zenbat gradu eman sektore bakoitzari. Orduan, pentsa dezagun gure dugula 5 erantzun dutenen zatia kalkulatzea. Bere sektorea. Orduan, joan behar dugu maiztasun erlatibora. 0,2. Zer egin behar dugu?
bidean 360, beti 360ekin. Ordan, hauek bidertzerakoan 360ekin, ateratzen zaigu zenbat gradu izango dituen datu horrek. Nik iten badut 0,2 bider 360, ateratzen zait 72. Orduan, nik badakit, hartu badu dela, 72 gradu, eta hori izango litzateke 5 erantzun dutena. Eta 6 erantzun dutena, egin barko nuke 0,6 bider beti 360. Eta horrela osatuko genuke beste zutabe bat. Ordenatuta noski, goiti bera, graduak, eta hemen datu guztiak. Eta horrekin, ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.